Egunon, penguineko denori! Ei, arale, itzarri, zazpiterdiak dira. Arale, itzarri. Hau kolpea hartu dudana eta oraindik arale ez da konturatu ere egin. Arale, berandu iritsiko zara eskolara. Beren historioa. Lagun maiteok, oharterazteran atorkizue. Donbe izeneko azeri maltzur bat bizi da pinguin etxean. Zein maltzurra den oraintxe esango dizuet. Tori. Midori! Non da zure marrazkia? Marrazkia! Jadanik amaitu dut andereño maitea. Ez duzu ezer marraztu! Bate bat marraztu dut. Ki Midori! Hor dago. Zer diozu? Zer ikusi behar dut? Atea pera ere, zuria nola den. Ai, ez duzu atsegin andereño? Noski ez, ez egin marrazki behar den moduan.